Orain nengo dugu, 75. orrialdeko, 5. ariketako D. Ekuazio honetan, x-a izendatzaileetan agertzen denez, soluzioak ateratzen ditugunean, egiaztapena egin bera izango dugu. Gogoratu, hemen egiaztapenak exigitzen dau bakarrik konprobatzea ea izendatzaileetan ordezterakoan soluzio bakoitza nun emoten duen 0 edo ez. 0 espadao emoten, baliogarria izango da. Baten 0 emoten badao, ez da baliogarria izango. Prozesua betiko moduan lehenengo MKT kalkulatu, bale? Kaso honetan, MKT, x gehi bost, x ken lau eta bi, dira danak. Bider x ken lau. Eta orain nengo duguna izango da, ekuazioaren atal bietan dauden elementu guztiak, bider x gehi bost, bider x ken lau egin. Orduan, jongo gara ipintzen, x gehi bat, bider bi, bider x gehi bost, bider x ken lau, zati x gehi bost, gehi bat ken x, bider bi, bider x gehi bost, bider x ken lau, zati x ken lau, berdin, bost, bider bi, bider x gehi bost, bider x ken lau, zati bi. Orain, zati bi bakoitzean, simplifikatzen dugu, simplifikatu aldana. Gogoratu, prozesu hau amaitu ondoren, beti, topako garela, izendatzaile guztiak desagertzen direla. Bestela txartu egin dagoen zen. Orain, lehen egin dugun moduan, aurreko baten egin dugun moduan, idatziko dugu zeintzuk biderkaketa egin behar diren, argiago hemen, ze batzutan, simplifikazioak egin ondoren, eta horren beste tatxoiak eta gauzak egin ondoren, hasten bagara, gauzak zuzenean egiten, batzutan, galtzen ditugu bidetik, gauza batzuk. Eta azterketetan hori behintzat ez da agertu behar, bale? Orain, hasten gara bidertzen, bale? Bidertzen ditugu lehenengo parentesis biak eta gero zenbakiaz bidertuko dugu, bale? Beraz, bider. X gehi bat bider x ken lau da, x bider x, x bider bi, x bider minus lau x, eta bat bider x, minus lau gehi x, minus iru x, ken lau. Vale? Gehi. Bi bider. Bat bider x, bat bider bost, minus x bider x, minus x bider bost. Bai? Aurrekoan egin dut buruz, hemen ez. Hurrengoan bez. Bai? X bider x, x bider minus lau, bost bider x, eta bost bider minus lau. Orain, kalkulu guztiak, jongo gara garatzen, bi x ber bi, ken 6x ken sortzi, gehi, minus bost x gehi x minus lau x, eta onda, gehi hau zera, izango da minus, ken sortzi x, gehi amar, eta ken bi x kuadro. Berdin, bost x ber bi, minus lau x gehi bost x, beraz, gehi bost x, ken hogei bider bi eun. Barkatu, hogei bider bost eun. Dan alda batera pasatuz, minus bi az desagertzen da, beraz, minus bost x ber bi, gehi emeretzi x, minus lau, minus 6, minus sortzi, minus amalau, eta ken bost hemen minus emeretzi, beraz, minus emeretzi x, eta minus sortzi gehi amar bi, eta hemen gehi eun da bi, berdin 0. Beraz, x-a izango da emeretzi, plus minus, errokarratu, emeretzi berbi 381,
ken lau bider minus bost bider eundabi, da gehi hogei bider eundabi, da gehi 2040. Zati bi bider minus bost. Orduan, 2000 da bataren 2000 da bataren erroa da 59, eta dakogu 19 plus minus 59 zati minus 10. Orduan, soluzioak izango dira x iru edo x berdin minus, simplifikatuta, minus 34 bosten. Vale? Orduan, egiaztapena egin behar izango dugu. Zetan datza egiaztapena bakarrik ordeztu behar dugu soluzio bakoitza izendatzeletan eta 0 ez bat dauen moten, baliogarria izango da. 0 moten badau, ez da baliogarria izango. Eta kasu honetan, baliogarria dira izendatzailetan ordezterakoan ez delako 0 moten. Vale?